Nerbiosistema. Dakizunez, elkarrekin lanean dihartuten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dute gure organismoa. Eta sistema horiek guztiak zaintzeko eta koordinatzeko nerbiosistema daukagu. Nerbiosistemak ardura ugari ditu, eta horietako bat gure organismoaren erlazio funtzioaz arduratzea da. Hau da, inguruneko estimuluak jaso eta horiei ze erantzun eman erabakitzea. Inguruneko informazioa, hotza, beroa, soinuak, argia, koloreak, formak, objektuen ehundurak, arriskuak, zaporeak, usainak, zentzumenei esker jasotzen du garunak. Informazioa nerbiosarearen bidez iristen zaio. Gero, garunaren zatietan prozesatzen dira jasotako estimuluak, eta bertan informazioa irakurri eta interpretatu ondoren, dagokion erantzuna ematen dio. Baina erabaki guztiak ez ditu garunak hartzen. Badira pentsatzeko astirik gabe hartzen diren erabakiak ere. Bioztaupadak, arnas gora eta arnas bera, digestioan egiten diren mugimenduak, urdailaren mugimenduak, esteenak. Arantza bat edo sua ukitzen dugunean eskua erretiratzea. Pentsatu gabe egiten diren mugimendu horiek bi motatakoak dira. Automatikoak, gorputz barruan gertatzen direnak, bihotzaren taupadak, arnasaren eta digestioaren mugimenduak, eta erreflexuak, kanpoko eragile batek eraginak, suaren erredurak, arantzaren ziztadak. Mugimendu automatikoez, bizkarrezur erraboila arduratzen da, eta erreflexu mugimenduez, erantzuna ahalik eta azkarren emateko, bizkarrezur muina arduratzen da. Horretaz gain, bizkarrezur muinaren zeregin nagusia, nerbio seinaleak garraiatzea da, gorputzeko atal guztiak eta garuna harremanetan jartzeko. Eta garunaren azpian dagoen bolatxo horrek zer egiten du? Zertarako da? Bolatxo hori zerebeloa edo garuntxoa da, eta giharrek egiten dituzten funtzioak koordinatzen ditu. Mugimenduak, oinez ibiltzea adibidez, gorputzaren oreka eta jarrera edo postura. Nerbiosistemak gure gorputzaren sistema eta funtzio guztiak zaindu eta koordinatzen ditu, eta gorputzean eta gure inguruan sortzen diren aldaketa eta estimuluei behar bezala erantzuten die. Neuronak. Nerbiosistema milioika zelula espezializatuz osatua dago. Zelula horiek neuronak dira. Neuronak garunean, bizkarrezur muinean eta nerbio edo neurona sareetan daude. Zelula horiek oso delikatuak dira eta horregatik daude garezurrak eta bizkarrezurrak babestuta. Gorputzeko beste zelulak eraberritu egiten dira, baina neuronak ez. Ugaltzen ez diren zelula bakarrak dira. Nerbiosistemaren zaintzari begira oso garrantzitsua da hori jakitea. Neuronak ugaltzen ez direnez, egiten zaizkien kalteek ez dute atzera bueltarik. Betirako dira. Nolakoak dira ba neuronak? Neuronak zelula soilak dira. Erdigune edo nukleo bat dute eta haren inguruan dendrita izeneko luzakin edo adartxoak. Estimuluak jaso eta jaulkitzen dituzte horiek. Neuronak nerbiosarea osatzeko axoia izeneko ari edo sokaren bidez bata bestearekin elkartuta daude. Nerbiosisteman bi multzo bereizten dira. Nerbiosistema zentrala, NSZ. Garunak, zerebeloak, bizkarrezur erraboilak eta bizkarrezur muinak osatzen dute. NSZ-ak funtzio hauek ditu. Zentzumenek jasotako sentipenak jaso, prozesatu eta erantzunak bidali. Mugimenduak, posturak eta oreka koordinatu. Eta gorputz aparatua eta sistemen mugimendu automatikoak kontrolatu. Nerbiosistema periferikoa, NSP. Nerbiosistema zentraletik abiatuta, sistema eta organo guztietara zabaltzen den nerbiosarea da. Eta bukatzeko, baltzenekien, zure gorputzean 100.000 milioi neurona inguru dituzula? Haurdunaldian fetuak minuturo 250.000 neurona baino gehiago sortzen dituela? Neuronek transmititzen dituzten bulkadek 400 km/h abiadura hartzen dutela?